Neork ez zuen espero, baina lortu egin duzu. Ez neukan alde aizea, dena trabata leizea, baina buruai eltzea, maite dut nere etxea. Gaztea eta pentsatzen zuten, seguru da partitzea. Hau Parisera joango zaigu, ta tokatu isiltzea. Laborantxara bildu naiz eta lortu ere segitzea. Txosakatera bizi modua neurera erabiltzea. Erakutsi det posible dela xuberoan bizitzea. Xuberoan bizitzea. Urtetako etena, asko hemendik ertena, zen Parisen garaipena, eta euskaldunen pena. Egoerari buelta ematea, gazte zenbaitzun lorpena. Ingurukoek etxipenata, nik ez nuen nahi azkena. 200 bat ardi latxa ipini, neure pentzean barrena. Aberastuen naiz aberastuko, dirua ez baita dena. Izpirituak badu nahikoa, lurrak ematen duena, lurrak ematen duena. Lehen kanpora ate joka, han bizimodua topa, inori ez diot opa, hobe sorterrian koka. Usten kontra lortu dut eta barrua daukat borborka. Baina erabat enaiz konforme, martxan dabilkit errota. Jende gehiago, gazte gehiago, bai soña eta bai arropa. Proiektu hontan sartu nahi ditut,
Parisen nahiaren kontra, lortuko dudan enago ziur, hori da nere